Kontuen ganberak iazko kontu orokorrei buruzko txostena argitaratu du. Gastuak eta diru sarrerak 5.000 milioi ingurukoak izan ziren. Gastuetan 3 dira nagusiak, transferentziak 1.750 milioirekin, langileria 1.550 milioi eta ondasun eta zerbitzuen gastu arruntak 754 milioi. Osasun departamentuak du gasturik handiena 1.300 milioi. Bigarrena hezkuntza da 820 milioirekin. Estatuari egiten zaion ekarpena 535 milioikoa da. Diru sarreretan zerga zuzenak eta zeharkakoak oso parekaturik daude 2.001 milioirekin. Pandemiak kontuetan izan duen eragina ere aztertu da. Azken 3 urteotan 457 milioi gastatu dira eta 435 bildu. Kontuek ongi islatzen dituzte foru administrazioen ondaerea, finantza egoera eta aurrekontu emaitza salbuespenen bat badago ere. Legezkotasunaz ere aldekoa da iritzia, baina hor ere salbuespen badago. Foru administrazioaren kontuak nabarmen hobetu dira aurreko urtekoekin alderatuz. Aurrekontu emaitza ez finantzarioa negatiboa izan zen duela 2 urte. Iaz berriz positiboa 470 milioitan. Aurrezki gordina ere hobetu da eta zorra 14% jaitsi da 2.858 milioitaraino. Iaz amortizazio handia egin zen 600 milioi. Hobetzen ez dena langile publikoaren behinekotasun tasa da 153koa baita. 32.000 langile publiko ditugu eta horietatik 17.000 aldi baterako kontratatuak. Porzentajea gehiegizko eta kezkagarria da kontuen ganberaren ustez.